Kanarietan gaude, Arginegineko portuan zehazki. Migrazio krizia lehertu da hemen, urtea hasi zenetik 20.000 pertsona baino gehiago iritsi dira uartetara, eta hemen Arginegineko portuan kanpaleku bat eraiki zuten, non gobernuz kanpoko erakundeek salatu duten giza eskubideak urratu dituztela eta migratzaileak baldintza lazgarrietan egon direla. Une batean 2600 pertsona ere pilatu ziren kaiko lur hauetan gauak pasatzen, igandean dezegin zuten kanpalekua eta beste espazio batzuetara mugitu zituzten migratzaileak, baina paterek etortzen jarraitzen dute. Itsas salbamendukoek baieztatu digutenez, atzo gaualdean eta gaur goizaldean bitartean 5 erreskate egin dituzte eta 169 pertsona erreskatatu. Tartean 4 emakume eta 14 adingabeko. Orain gune honetara Gurutzegorrikoak iritsi berri dira, antza beste erreskate bat egin behar dutelako.